Tengo lehen gobiatua Xabier Madaraga iridin, kasetaria eta Tu zein gazan. Lehen esan dugun bezala, horregatik duela gutxi, bueltatu da Euskal Herrira. Iaz, ametsen arbola saioa egin zuen. Hasten da hitz egiten juduek duten estatuari hau 5 ordutan egin behar duzu. El momento que dice el gobierno que pueden judíos volver a Gaza... 3 kilometroko zabalera hegoaldean, gorriz dauden guzti horiek dira checkpointak. Kontuz sareekin, kontuz nondik hartzen duzuen informazioa, EITBek berak botatakoak. Baina lehenengo aldiz gainera, bidaia honetan... Orduan, galderarik badokazue altzatuzkoet. Hori bidea gustatzen zaizula, emanan dituzu 3. Biktimengandik gertu bazaude, ez duzu utzik egingo. Eta hori aplikatzea da.